hau blokeatua dago eta blokeatu dugu errepidea ikusteko, gizarte ikusteko gure egoera zer den eta nola gaude. Eta nahi dugu patronala eta gobernua hau desblokeatzea. Urtean, Balledo Dieta eta HTN enpresek Kaparrotxuko makroetxaldean egindako isurketa kutsatzaileen epaian. Kaparrotxu eta Martzillako bizilagunek eta talde ekologistek salatu zituzten isuri horiek. Dirudienez, ureztatzeko piboteak erabili zituzten hondakinak naturan zabaltzeko, naiz eta praktika hori ez dagoen legez baimenduta. Honek, hondakinez beteriko ur jauziak eragin zituen ingurumenean kalte handiak eraginez. Gertaera hauen harira, salaketa jarri zuten Nafarroako ingurumen fiskaltzan, eta honek, aurkeztutako dokumentuetan oinarrituta, tramitera onartu zuen. Naiz eta Nafarroako gobernuak prozedura hasi zituen informea fiskaltzari helarazteko, Greenpeace eta Sustrai erakuntzak salatu dute, gobernua akusazio bezala ez agertzea, bere funtzioak alde batera uztea eta enpresaren aurrean amore ematea suposatzen duela. Uste dugu Nafarroako gobernua onartu ezin den arduragabekeria bat egiten ari dela, azken finean auzi honetan ez duelako bere burua agertu eta alde batera uzten ari da arlo publikoaren defensarako eginkizunak, amore emanez enpresa hauen presioaren aurrean eta ingurumenaren babesa eta herritarren osasuna babestu beharrean. Gauzak horrela, erakunde ekologistak beldur dira Tafallako auzitegiak ez omen duen kasua bide penaletik eraman beharrean, bide administratibotik eramango. Eta horren harira, haien kezka azaldu nahi izan diote herritarrei ahalik eta informazio gehien helaraziz. Auzitegi eta Nafar gobernuari presioa egiteko asmoz. Ez dute baztertzen ere, gauzako gerrera badoaz, mobilizazioaren bat deitzea. Bitartean, Balledo Dieta enpresak behi gehiago eskatzeko baimena eskatu dio Nafar gobernuari, gaur egun 7.200 buru dituen etxaldean. Bozketaren emaitza onako izan da 72 eman dugu botoa, 12 boto alde, 71 kontra, beraz, ez da itzultzen lege proiektua Jaurlaritzara. Helburu eta printzipio komun batetik egin dugu lan, etorkizuneko hezkuntza sistema on bat ahalbidetuko duen lege berri bat eraikitzea. Legedi berri honek eskainiko diguna, egonkortasuna, konpromisoa eta horizontea. Bide luze guzti hori alboratu nahi duten eta benetan legerik nahi ez duten osoko zuzenketa hauei ezezkoa bozkatuko diegu, gaur aukera berri bat eman nahi diogulako eztabaidari. Eskola publikoak kaltetu eta bigarren maila batera daraman neurrian. Ezetz borobila ematen diogu. Azkenean, Legebiltzarreko ordezkaritzaren 82ak argi daukagu lege bat onartu nahi dugula, Euskadiren etorkizunari, aukera berdintasunari, gizarte kohesioari eta kalitateari erantzuteko. Cuyo eje es el euskera y se articula a través de 2 lenguas oficiales y al menos una lengua extranjera, 3 lenguas. Enfoque plurilingüe, flexibilidad y adaptabilidad, inclusividad y eficacia. Deitu dugu manifestaziorat, beraz, azaroaren 18an, Besko izen bertan, goizeko 11etan, eta hor agian izanen dira ikastolaren defentsarari guziak, ikastolak berbaititugu arazoak konpondu eta berdugu irtenbide bat ikastola honentzat, baina ikastola horren gibelean, bada Euskararen gero osoa. Ipar Euskal Herrian ematen den hizkuntza politika, hor bertan jokatuko da, egun hortan, herriko etxe bati, onartzen badiogu finkaditzan, balintzak, finkaditzan mugak Euskararen garapenan, gure hizkuntzak amor emanen du. Argi eta garbi errandugu, hor herriko etxeak hartzen duen jarrera, Euskararen kontrako jarrera bat da. Eta nahitara hartzen duen jarrera bat da. Ikastola mugatu nahian, nahi dute Euskara mugatu beren herrian. Eta aukera eta dei bat egiteko petxeei eseri daitezen ikastolarentzat irtenbide bat bilatu dezagun denon artean. Eta desblokeatze horretan ikuste dugu Euskal Herriko ikastolen babesa horrek,
indarra emango diola, ez? Balorazio positiboa egin du Andra Mari ikastolako zuzendari Inigo Oreiak urriaren 8an ospatu zen Nafarroa oinezez. Milaka euskaltzalek hartu zuten, egun beroz, Etxarri Aranazko herria. Furgonetak, kotxez, autobusez eta trenez hurbildu zen jendea. Eta naiz eta ez duten zifra konkreturik aipatu, pozik agertu dira, bai asistentziarekin, bai oroar guztiaren antolaketarekin. Oreiak aipatu duenez, guzti hori etzen posible izanen, voluntarioen lanagabe. Eskerrik beroenak familiei, Andra Mari ikastolako familiei, ikaslei, langilei, sortzailei, ikasle ohiei, sakanako biztanlei, eta urte guztian zehar gertu izan ditugun voluntarioei, askotariko ekarpenak egin dizkigute, babeslei, erakundeak, udalak, edabideak, zuek ere zuen lana Josuk zion bezala oso garrantzitsua guretzat, enpresei. Denon ale honi gabe, ezen posible izanen urriaren 8an Etxarrin bizi izan genuen Nafarroa oinez gogangarria. Etxarriko oinezaren balorazioaren ostean, Zangotzako ikastolak lekuko hartu dio, eta Nagore Horiak azpimarratu nahi izan du zonaldeak bizi duen despopulatze eta zahartze egoerak erronka handiak suposatzen dituela ikastolarentzat. Nola nahi ere gure bideak, gure adinekoenak bezala, oztopoak ere baditu. Gure eskualdean, azken urteoetan jasotzen ari garen jaiotze defizitaren ondorioz, despopulatzearen eta zahartze demografikoaren gaia mahai gainean daukagu. Eta kontu horrekin larrituta gaude. Zangotzako ikastola eragile sozial eta sozializatzaile aktiboa den heinean, Nafarroa oinezen erakusleioa erabili nahi dugu joera horretan eragiteko. Gauzak horrela, lanean daia da ikastola. Datorren urrirako Zangotzako kaleak euskararen aldeko aldarriz betetzeko. Urtarria eta ekaina bitartean, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako 1380 familia Gurutze Gorrira jo zuten beraien gastu energetikoak ordaintzeko laguntza eske. Aurreko urteko lehenengo 6 hilabetetan hartatutakoak zenbaki horren erdia izan ziren. Izan ere, epe horretan 2022an osotara hartatutako familien zenbakia gainditu zen. Bueno, badakigu bizitza pila bat igo dela, hipotekak ere, alokairuak ere, eta bestaldean edo kontran, soldatak eta neurri berean ero ez dira igo. Eta hori zer suposatzen du? Hori guk ikusi dugu, gure bulegoetara ere, orain arte hurbildu ez den jendea ere hurbildu dela. Gero eta gehiago dira, lanpostu bat izan da ere faktura energetikoa ordaintzeko zailtasunak izaten ari direnak. Laguntza eskatzera gerturatzen direnak, nagusiki, emakumeak izaten dira. Hartatutakoen 70% baino gehiago suposatzen dute. Eta Gurutze Gorritik esaten dutenez, gero eta gehiago dira atzerritar jatorrikoak ez ziren pertsonen presentzia. Gurutze Gorriak hauei guztiei laguntza ematen die aholkularitza, bitartekaritza edota diru laguntzen bitartez. Kasu batzuetan egiten duguna izaten da, enpreselekin guk ere hitz egin, eta orduan hilero edo, bere diru sarrerekin edo, bere kapazitatea hori ordaintzeko. Hori posibles denean, ematen dugu, eta gehienetan izaten da hori gainera, gehienetan guk horretzen dugu hori energia zor duen hori guztia horretzen dugu Euskolaritzaren diruari o diru laguntzari esker. Urtea bukatzen denerako, hartatutako familiak 2000 inguru izango direla kalkulatzen dute. Normalean hartatzen diren 1500ekiko gehikuntza nabaria suposatuko duena.
Badakigu Ipar Euskal Herriko eta orokorrean Euskal Herriko etxalde anitzetan ez dela segidarik. Beraz, nola egiten da, erreleboa izaiteko eta bat. Herriko etxeak badute zer egin hortan. Herriko etxetan behar da ulertu, laborari asko den herri batean bizia badela. Badirela onura initz, eta beraz bere interesa dela baita ere. Beste aktivitate ekonomikoekin batera laborantzaren gaia garatzea eta hortan lan egitea. Eta uste dut komunikazioaren gaia garrantzitsua dela hortan. Eskumena dute herriko etxeak, bai hemen hegoaldean eta bai iparraldean ere bai, bere eskola batzuen jantokietaz arduratzea. Eta herriko etxeak erabakitzen dute, bai, nik nahi dut nire jantokia ez dadin multinazional baten esku egon, baizik eta pentsatu behar dela lekuko laborantzarekin lan egin, lekuko laborarien eta produktuak landu eta bar. Bide hori garrantzitsua izaten alda, errealitatean lekuko gauza jana azteko aurrer, baina bereziki aur horiek uler dezaten, egunero jaten dutena, numaitetik heldu dela. Eta munduaren beste aldetik balin bada, ez dira baitez bera interesatuko nola egina den, baina herrikoa balin bada edo auzerriko produktuak balin badira, bai joaretzen aldira ikustera eta lotura bat sortzen da. Horrek sortzen ditu baita ere, aurren gandik, laborari izaiteko gogoa. Tokiko garapenaz hitz egiten badugu eta elikaduraz hitz egiten badugu, gakoetariko bat da elikadura sistemak zelan ekarri tokira, ez? Udalak hor badute lan handi bat, alde batetik ekoizpen aldetik bai, hau da, normalean udal bat eta herri baten lurralde antolatzen danean beti hirigune antolatzen da, ez da antolatzen herri osoa, eta zentzu horretan uste dugu guztiz garrantzitsua dela herriaren lur eremu guztia antolatzea. Horrek emango duzku ze aukera dekugun bai elikagaia sortzeko, eta berez hektarea bakoitza artifizializatzen dugunean zer galtzen dugun. Eta bestetik, baditugu, bai hezkuntza lotuta, komertzio txikira lotuta, eguneroko dinamikak eta eguneroko jardunak, ez? Eta guztiz garrantzitsua da, azken baten, tokitik eskualdeko ikuspegi, nazi ikuspegitik, baina herriz herri apur bat elikadura sistema berriak itzaten dugunean tokiko elikadura sistemak eraikitzea. Burujabetzak jardunaldietan hezkuntzaren gaiaren inguruan nora salbo txaritu zen eta bertan nabarmendu hezkuntza eragileen kontua soilik ez dela herritar guztioi dagokigula hezkuntzaren gaia eta testuinguru horretan gaineratu du euskal hezkuntza sistema publiko, euskaltzale feminista eta komunitario bat sortzeko horiek guztiak bere izan behar dituela eta burujabetza txikiak bulkatuz lortuko dela burujabetza oso batera heltzea, entzun dezagun. Gaur hezkuntzaren atalean aritu gara nolabait ere hezkuntza komunitatearen ardura kolektibo gisara eta planteamendu horretan beraz proposatzen hezkuntza tokiko kontseiluak o batzordeak edo sortzeko garaia badela non landuko diren herri kurrikulumak, baina kurrikulumak kontuz zahar berritu edo berbegiratu beharko lirateke batzuk lehenago ere egin izan direlakoz, kontuan hartuta gaurko Euskal Herriaren erronka zein diren, beraz feminismoarena, teknologiarena, klima larrialdiarena, euskararena eta kulturaren transmisioarena biztan dena, eta hortan ez, nolabait gudenok ez jendarte gisara hezkuntza agente bat bagarela aipatuz eta horren bueltan aritu gara eta orain eztabaidan ari gara bilatzeko ez, esperientzia interesgarria. Aramaixoko herri kurrikuluma bada esperientzia bat, beste esparru batzuetan moduen, norberen historiak norberak kontatzeko ekimen bat, ezta? Da orduan gure herrixan gure aur gaztiak jakin beharreko kontuak eskolan integratzeko saiakera bat. Eta txikitasunak auki aldauen oztopuetatik aratau oso herri ekimenetik sortu zen esperientzia izen zen, oso eragile desberdinak gainera artikulautako proiektu bat, eta esan geike eskolai aportatzen dutzona, eskola txikinen sarien egon dabe, badala beste gehigarri bat, ezta? Integratzeko eskola eta herrixan arteko harremana eta eskola edo hezkuntza esperientzia ez da izen amaitu eskola eremuan bakarrik. Jardunaldietan lanaren alorraren inguruan Miren Lanzparean elkarteko kidea aritu zen, bere esperientziatik hitz egin zuen
ekonomia sozial eraldatzaile bateranzko ibilbideaz jardun zen. Bere militantzia profesionalizatzea beharretatik etorri zela adierazi digu. Niri gaur egokitu zait lanaren burujabetzan aurkezpen laburra egitea hasieran eta saiatu naiz ekonomia sozial eraldatzaileen printzipioak pixkat nire ibilbide pertsonaletik edo adierazten. Ni kooperatiba batean hasi nuelako nire lan jarduna. Eta gaur egun ere militantzia feministak ere batu nago, eta azkenen hor dagoen leloa pertsonala politikoa badela, pixkat hortik saiatu naiz, printzipio hauek modu lurreratuago batean adierazten. Eta bien artean lanaren burujabetzaren kontzeptua, azkenean ez merkatu kapitalistaren mesedetan dagoen lan jardun bat egitea, baizik eta azkenean lurraldearen eta behar sozialen mesedetan egiten den jarduera ekonomiko bat garatzeko lan eredua, eta hori ez lanaz hitz egiten dugunen ere, enplegua, baina baita ere enplegua zen eta erreprodukzio lan eta karga guzti horiek aintzat hartuaz. Nire izena Ibai Fresnedo da, Irukile Arrosa Kooperatibako kidea eta hemen Hernaniko kooperatiba izan da, Hernaniko burujabetzen etxean daukagu gure lantokia. Guretzat hasieratik eta prozesu honen hasieratik oso garrantzitsua zen batez ere polo kooperatiboen garrantzi horrek, ez? Bai egia da lurralde baten bueltan edo eskualde baten bueltan gure kasua dela Beteri Buruntza kooperatiben artean eman daiteken interkooperazio hori oso beharrezkoa zela. Ez bakarrik baliabideak partekatzeko, baliabide ekonomikoak kasuntan, baizik eta bestelako kapital mota horiek ere plazan jartzeko, plazaratzeko eta partekatzeko gure jakintzak, gure kasuan Irukile Arrosa Kooperatiban oso importantea da batez ere gorputzen burujabetza, eta herritarrei nolabait gaitasun politikoa eta gaitasun soziala hori gara dezaten tresnak ematea eta horretan gabiltza lanean eta holako pedagogia moduko bat egiten. Bilboko udaleko gobernu batzordeak onartu du etorkizuneko emisio txikiko eremua arautuko duen ordenantza proiektua. Ibilgailu kutsatzaileek eta oso kutsatzaileek mugatuta izango dute emisio txikiko eremuan sartzea, zirkulatzea eta aparkatzea. Bilboko emisio txikiko eremua hiriaren erdialdean izango da, lan egunetan soilik izango baitu eragina goizeko 7:00 iluntzeko 8:00. Zirkulazio murrizketak pizkanaka aktibatuz joango dira, ordenantza indarrean sartzen denetik 2029 urtearen amaierara arte. Bilboko airearen kalitatea eta osasun publikoa hobetzea du helburu proiektuak. Nora Abeteren esanetan ordenantza honek aukera ematen digu uriaren irisgarritasuna bermatzea eta mugikortasun jasangarriagoa sustatzea. Ibilgailuen zirkulazioa da kutsadura iturri nagusia Bilbon, hain zuzen ere airearen kalitateari eta biztanleen ongizate akustikoari eragiten die. Udalaren esanetan ordenantzaren diseinua hiriaren ezaugarriak kontuan hartu dituen azterlan baten emaitza da. Gasteizko udalaren adinekoen zerbitzuak doako aholkularitza psikologikoa eskainiko du 60 urtetik gorako pertsonentzat. Bizitzako egoera zaila edo berriei aurre egiteko laguntza eskainiko du zerbitzuak pertsonen ongizate emozionala hobetzeko asmoarekin. Aholkularitza zerbitzua izango da lanketa psikoterapeutikorik gabe. Aholkulariek erabiltzaileak entzun eta orientazioa eskainiko diete une txar batetik ateratzeko, gatazka bat gainditzeko edota erabakiak hartzeko besteak beste. Zerbitzua doakoa izango da, pertsonala eta isilekoa. Gasteizen erroldatuta dauden 60 urtetik gorako lagunentzat zuzenduta dago, eta pertsona bakoitzak gehienez 5 saio burutu ahal izango ditu. Hitzorduak aurretik eskatu behar dira 945 19 82 80 zenbakiaren bitartez urriaren 30etik aurrera. Saioak astean zehar izango dira erabiltzaileari egokitutako ordutegietan. Laudioko Glavista enpresaren auzia irtenbiderik gabe jarraitzen du.
Enplegu erregulaziorako espedientea etenik dago momentuz. Guardian eta Parter Capital taldeetako zenbait enpresek auzitegiak eskatutako dokumentazioa prozesuan erasten duten bitartean. Espedientea burutzen bada, Glavistako 250 lanpostuak suntsitu daitezke. Kaleratzeak eragozteko, Elkarrekin Araba taldeak erakunde publikoen inplikazioa aldarrikatzen duen mozioa aurkeztu du Arabako batzar nagusietan. Eusko Jaurlaritza eta Arabako Aldundiak Parter Capital enpresarekin bitartekaritza lanak egitea eskatzen dute. Amine taldeak lantokia erosteko egindako eskaintzaren bideragarritasuna ikertzeko. Bitartekaritza huts egitekotan, Glavista salbatzeko plana martxan jartzea aldarrikatzen dute. Lo que planteamos es que se proceda a ejecutar de forma directa un plan de salvamento público para Glavista, que debería incluir, en primer lugar, la expropiación de la empresa y los terrenos necesarios para su funcionamiento por razones de interés general. En segundo lugar, el control del accionariado y la financiación. Y en tercer lugar, conservar totalmente los empleos de la empresa. Bien bitartean, langileek beraien lanpostuen defentsan egindako mobilizazioekin jarraitzen dute. Ostegunean, Guardian enpresaren sarreran elkarretaratu dira, 250 lanpostu salbatuko dituen irtenbidea aldarrikatuz. Enpresak Altsasuko Zunzundegirekin itxitako akordioak 300 lanpostu baino gehiagoren sorrera eramanen ditu sakanara. 2024ko maiatzetik aurrera, enpresa nafarrak 2 autobus modelo berri ekoitziko ditu. Volvo 9.700 eta Volvo 9.900. Azken hau elektrikoa izanen da. 783 autobus fabrikatzeko akordioak egun 400 langile dituen enpresak plantilla ia bikoizteko asmoa du 2028 urtera bitarte. Asteartean, 31 langile berri sartu ziren lanera, eta akordioa ospatzeko ekitaldia egin zuten Altsasun. Maria Txibite lehendakariak eta Mikel Irujo kontseilariak hartu zuten parte bertan. Zunzundegi y Volvo han firmado un contrato que multiplica la producción de esta planta y que garantiza que esta fábrica siga siendo uno de los estándares industriales de la sakana. Nafarroako enplegu zerbitzuak ikastaroak martxan jarri ditu. 2 autobus hauen montajerako beharrezkoak izanen diren trebetasunak ikasteko. Osotara, 221 ikaslek parte hartuko dute. Nazioa guztion ahotan dago, eta gure herria dago zatituta 2 estatutan eta 3 lurralde antolaketa ezberdinetan, beste batzuk ezarri dituztenetan. Eta uste dugu herri honen gehiengoak hain zuzen ere bere etorkizuna antolatu egin nahi duela. Debemos exprimir la enorme capacidad de decisión y de gestión que nos otorga nuestro nivel de autogobierno. El Estatuto de Gernika tiene pendientes mucho trabajo para que se desarrolle plenamente, para que se cumpla en su integridad, algo que todavía no ha ocurrido. Hoy nuevamente queremos reivindicar el valor del Estatuto de Gernika como instrumento eficaz. Uste dugu herri honen gehiengoak hain zuzen ere bere etorkizuna antolatu egin nahi duela, bere bizitza antolatu egin nahi duela, eta bere bizitzarako behar dituen urratsak eman nahi dituela. Eta horregatik duela inoiz baino gehiago nazio bat aldarrikatzeak. Eta horregatik uste dugu gehiengo horiek artikulatu beharra dagoela. Eta Euskal Herria Bilduk zentzu horretan dei egiten du azaroaren 18an Bilboko kaleak betetzera. Gure bizitza antolatu dezagun,
gure erabakiak antolatu ditzagun, gure erabakiak hartu ditzagun eta gure erabaki horiek errespetatuak izan daitezen. Momentua da beraz, derrigorrezko harrera kuotak ezartzeko estatukide guztiei, migrariei iristen usteko beren gogoko helmugara, bertan asilo, behin iritsita asilo prozedura ireki dezaten. Segurtasuna ezin da inondik ere aitzaki gisa erabili migratzeko eta zirkulazio librerako eskubidea errotik mozteko. Es que tenemos la investidura cada vez más cerca, que vamos avanzando y por tanto, bueno, vamos sin pausa hacia lo que yo creo que es, bueno, cumplir con el mandato de la ciudadanía española, que son 3 cosas bien definidas. El primero, que no haya un gobierno de Feijóo con Abascal, eso afortunadamente ha sido evitado. Segundo, que no haya repetición electoral y lo más importante, que se sigan poniendo en marcha políticas de convivencia, también de estabilidad y de progreso en nuestro país. Este acuerdo de gobierno sirve para servir y no lo debemos olvidar nunca. Su único sentido es mejorar la vida de los españoles y las españolas, de las gentes de nuestro país. Primero, estabilidad. Segundo, convivencia. Y tercero, progreso. Bueltan da Buktegi euskal literaturaren jaialdia. Sortzaile, idazle eta irakurleen topaguna izango da beste behin Usurbil urriaren 28an. Xedetza dute euskaraz arte disiplina askotarikoekin gozatzea. Euskaraz irakurtzera eta idaztera animatu nahi dituzte zaleak, eta horretarako egitera oparo antolatu dute larunbat honetarako. Goizean 2 solasaldi eta poesia irakurraldi bat izango dituzte. Solasaldi bakoitzan 3 idazle izango dira. Lehenengoan Energia Izpide, Nerea Ibarzabal, Eneko Bidegain eta Arrate Egaina ariko dira. Energiaren inguruan ipuin bana idatzi dute. Bigarren solasaldian zaintza erdigunan jarrita, Ugaitzagirren, Miren Gorrotxategi eta Maitane Perez izango dira, euren ipuinen inguruan. Jarraian etorriko da poesia irakurraldia, horretan kate bat osatuko dute. Lehenak poema bat aukeratu eta bigarren batek irakurriko du. Gero bigarren horrek beste poema bat hautatu eta 3. batek irakurriko du, horrela katea itxi arte. Mariluz Estebanen poema batekin hasiko dira. Arratsaldera begira 3 ekitaldi izango dira. Lehen da Bizi Arkaitz Kanoren, Maite Larbururen eta Beñat Barandiaranen 20 netoak emanaldia izango da. Gero Usurbilgo Udarregi ikastolak antolatuta aurrek antzezlanak eta ipuinak eskainiko dituzte. Eta amaitzeko Petiren kontzertuarekin batera, haren manipulazio estrategiak diskotik abiatutako argazkin erakusketa izango da. Ekitaldien artean gainera musika ere protagonista izango da Zumarte musika eskolako irakasle batzuen eskutik.
Literaturak beraz musikarekin, antzerkiarekin eta argazkilaritzarekin bat egingo du. Animatu egun ederra eta dibertigarria izango baita Buktegi jaialdian. Amabiterdiak pasata iritsi da eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea. Eta horretarako gaurkoan gurekin dugu Peru Aranburu, Errigorako kidea, kaixo Peru, eta ongit horri. Eskerrik asko. Bueno, Errigorak 10 urte bete ditu, ezta? 10 urte, badira urte muga garrantzitsua, zein da egiten duzuen balorazioa? Bueno, norberen balorazioa egitea ez da subjektiboa, baina gu daukagun impresioa da, asko eman duela. Eta horregatik ari gara leloa ere behin da berriz errepikatzen 10 urte bete izan direla, uste dugulako atzera begiratu ezkero, beteta sentitzeko modukoa dela, bai alde batetik honen parte izateagatik, eta beste alde batetik nahiko betea dela eman duena 10 urteko ibilbidenek, bai lorpenak edo zenbakien aldetik, eta baina batez ere eta fokoa hor txartzen ari gara, batez ere sortu den komunitatearen argazkiaren ikuspuntutik. Aipatu duzu, ezta? 10 urte bete da leloa, ezta? Eta urte muga dela eta eskaintza berezia daukazu, Bai, aurten udazkeneko kanpaina honetan bilatzen duguna batez ere da, atzera begiratu eta 10 urte hauetan zehar kanpaina desberdinetan, Errigoraren kanpaina desberdinetan parte hartu duten guztiak biltzeko hitzordu bat izatea. Eta horregatik eskaintza ere horretara egokitu dugu, lehenengo kanpainako referentzia hartuta 50 euroko saski bakarra ipini dugu jendeak eskatzeko moduan, eta uste dugulako nahiz eta aurreko urteetan berritasun asko sartu dugun, lehenera bueltatzea bai badala original alde batetik eta bai beste alde batetik izan daitekeela aukera bat, heldu ahal izateko 10 urte hauetan parte hartu duen jende guzti horrengana. Hasierara itzuli zarete orduan, ezta? Euskal Herria oinarri eta Auzolana Lanabes dituen ekimen herritarra da Errigora, ezta? 10 urteko ibilbidea dagoeneko, ez dakit, hasi zenutenetik gaur egunera arte, zer nolako aldaketak ikusi dituzue? Bueno, gu sartu garela, pizkat, hori evidentea da. Eta, batez ere lehenengo urteetan, egon zen hazkuntza handia zenbakitan, bai banatzen genuen kutxa kopurutan, honetan parte hartzen zuen ekoizle kopuruan, saskiak eskatzeko eta banaketzeko sortzen diren gune edo taldeetan ere hor hazkuntza handia egon zen lehenengo 3 urteetan batez ere. Eta geroko urteetan gehiago izan da, zenbakitan hastea baino, ez dakit, konpromisotan edo heldutasunean gehiago izan da sakontzeko urteak. Eta nik uste batez ere hori lortu dugula komunitatearen atal desberdinak begirada bota ezkera 10 urtetan ze garapen izan duen, batez ere euskerari begira, elikadura burujabetzari begira eta auzolanari 3 helburu horiei begira, garapen bat edo sakontze bat egon dela, esango nuke. Errigorak Nafarroako hegoaldean du ardatz, zehazki euskara ofiziala ez den zonaldean ez da. Eta ez dakit, ezaguna, bada Errigora, baina ezagutzen ez dutenentzat zeintzuk dira Errigoraren helburu nagusiak?
Hitz eta murriztuta, zuk aipatutako dira, euskera, elikadura burujabetza eta auzolana. Baina hori pur bat ulertzeko modukoagoa egin ezkero, azken finean da Euskal Herriko zonalde bateko errealitate bati, batez ere euskeraren ikuspuntutik eta nekazaritzaren ikuspuntutik, herri logikatik saiatzea auzolanean erantzun bat ematen. Eta hori gauzatzen da, batez ere, orain egiten ari garen kanpaina horretan. Kutxa batzuk osatzen dira ekoizleen produktuekin, kutxa horiek jendearen eskura Euskal Herri guztian jartzen dira, eta jendeak etxera elikagai batzuk eta produktu batzuren ezagutza eramateaz aparte, itzultzen da gero ekarpen ekonomiko bat, zonalde horretan dauden, euskaltegi ikastola eta euskalgintzako egitasmoetan inbertitzeko. Hori izango nuke. Izan ere, eremu horretakoak propio diren elikagaiei, ezta, Euskal Herrian bide emanaz euskaratik, euskararako eta euskaraz, ezta? Bai, uste dute ez garela gu lehenengoak inondik inora, baina euskararen normalizazioan lanean ari den jendeak azkenengo urteetan bide asko ireki ditu, euskara zeharlerro moura sartzeko beste eremu batzuetan. Eta Errigoraren egitasmoa ere horrela hasi zen, intuizio naturaletatik uste dut, azterketa sakonetatik baino gehiago, eta azkenean da eremu geografiko batean, baina horretaz aparte aktibidade batean, lehenengo sektoreko eremu horretan, euskalduna inondik inora ez den eremu horretan, euskera ahalik eta modu naturalenean sartzea, eta kasu honetan oso adierazgarria da, 10 urte hauetan adibidez, orain 5 ekoizlerekin hasi ginen, orain 23 ekoizle dira, konserberak, oliorrotak, bodegak eta bar. Iaztik aurrera, ekoizle horien produkzio etxeetan, izan bodega bat, izan errota bat edo dena delakoa, euskera plan bana daukat, eta orduan euskeratik eta euskeraz egiten den egitasmo bat gurea dela, igual hor ikusten da nahikoa modu adierazgarrian. Ezinbestekoa bada leku Euskal Herri osoan euskara bultzatzea, baina bereziki euskara ofiziala, ez de lekuetan ezta, eta zuek euskara bultzatzerekin batera euskal kultura ere bultzatzen duzue? Bai, oso eskutik zen gauza bat dira. Guk igual ez dugu guri ez dako kigu eta ez gara horretan gaituak, nahetzen oso hausnarketa sakonak egiten euskara eta euskal kulturaren arteko lotura zeinen eta bat, baina eremu horretan nahiko simplea da. Bai badaude ikastolak, bai daude euskaltegiak euskara erakusten dena, baina badago mugimendu euskaltzale bat edo parte euskaltzale handi bat, inkluso euskaraz ez dakiena, euskararen aldeko jarrera badaukana. Eta euskararen ezagutza bultzatzeaz aparte, edo herrian olentzero antolatzen duena, edo euskara egun bat antolatzen duena, edo jaietan euskarari tokia egiten diona, edo memoriaren historietan lanean ari den jendeak eta badakiena horretan euskarak parte eduki behar duela. Orduan, nahita nahi ez guk Errigoraren bidez sortzen den ekarpen ekonomiko horrekin, bai euskararen ezagutza bultzatzeko bideratzen da euskaltegi ikastola eta eskoletara, baina horretaz aparte bizitzako beste eremuetan eta batez kulturan dagoen euskara bultzatzeko behar horri erantzuteko ere bideratzen da edo bertso eskolak antolatuz edo aipatutako lehen hainbeste ekimen antolatuz, bai, zalantza, bai. Gero eta zabalagoa den komunitate batek sustatzen du Errigora, lehen aipatu zupedu, ezta? Zira batean 5 ekoizle zirela, orain 23 okertzen ez baldin banaiz, baina ekoizlea zarago ere euskaltzaleak daude, kontsumitzaileak daude, sare handi bat badago. Bai, guk denborarekin gauzak izendatzen eta ikasi dugu, eta komunidade horreria apur bat, komunidade izena erabiltzeaz aparte, apur bat ezaugarri zehaz batzuk ipintzea bai lortu dugu, eta guk beti izaten dugu Errigoraren parte garela, alde batetik, hau sustatzen eta ideia honetatik tiratzen duen talde
Euskal Herri mailako taldetxo badago, batzar orokor bat izan aldena edo zein erakunde elkartetan, voluntarioz eta profesionalez osatutako 30 bat laguneko talde bat, nukleo potente bat badago. Gero badago, herri bakoitzean kanpaina egiten duen jende voluntarioa, guk inoiz sarekide bezala identifikatzen duguna, baina azkenean dira kanpainetan parte hartzen duen jende voluntarioa, eta gero daude ekoizleak, hori, hasi diren ekoizle familia hori, eta bai badago euskalgintzako jende. Euskalgintzako jende identifikatzerakoan apur bat guk bi multzo nagusi ipintzen ditugu, alde batetik daude AEK ikastolak, ikastolen elkartea, eta sortzen elkarte bezala, edo eragile bezala, gurekin, hasta formalki hitzarmen baten inguruan 10 urte hauetan aritu direnak, eta gure komunitatean parte sentitzen ditugunak, eta gero beste masa euskaltzale bat, 1000 eragile euskera taldez eta osatutakoa. Eta gero azkenengo kapa bezala guk identifikatzen dugu, eskaria egiten duten 10 urteetan, ez da erreza jakitea zenbat, baina gaur egun eskaera asko emailez eta egiten direnez hor datu asko gutxi gorabehera ezagutu edo bintzat estrapolatu daitezke, eta hori gure komunitatearen azkenengo kapa hori izango litzateke eskatzaileena, eta guk kalkulatzen dugu 5.000 bat lagun edo badirela kanpaina ezberdinetan parte hartu dutenak, eta guk sentitzen dugunak 10 urteko ibilbide honetan gure komunitatea osatu dutela. Elkarlana, ez? Elkarlana gauzatzen duzu, Nafarroak Euskal Herria behar duelako eta Euskal Herriak Nafarroa. Bai, lurraldetasunaren inguruan sensibilidadea da konflikto asko egoten da, eta horretan ere guk nahiko simple artikulatu dugu herri gora eta gure lurraldetasunaren kontzeptua, argi dago Euskararen lurra 7 probintzietara heltzen dela, eta gure kasuan, Euskal Herriko lehengaien baratzea Nafarroan dago, horrek ez dauko bueltarik, nahi badugu noizbait burujabeak izan, edo gutxienez gure elikagai sistema minimo bat izan, edo behintzat gure sukaldeetan, gure jantokietan gure arroza eduki, gure olioa eduki, inkluso beste herrialdeetan ere badaude berdintzait patata, tomatea eta bar, baina herri bate behar dituen kantidadeetan Nafarroak bakarrik dauzka baldintzak hori sortzeko. Orduan, askotan bai ulertzen da hau Bizkaia eta Gipuzkoatik Nafarroarekiko, inkluso paternalismo pizka batekin elkartasunez egiten den karidadeko zerbait bezala, eta guk horrela ez dugu kontzebidu inoiz. Nafarroak emateko asko dauka Euskal Herrieko gainontzeko lurraldei eta alderantziz. Eta kasu honetan, nahi badugu hori, esandakoa, edo arroza edo olia eduki, edo Nafarroara goaz, edo sortzen ditugu Nafarroa eta gainontzeko lurraldeen arteko zubiak, edo ez da posible izango, beste leku batzutatik ekarri behar izango da. Eta ez hori bakarrik, euskeraren eremuan ere, egia da, oso Maldangorako baldintzetan tokatzen dela zonalde horretan lan egitea, eta batez ere baliabide ekonomikoak behar dituzte eta kanpaina hauetan hori bideratzen dugu ara, baina badaude ekimenak eta badaude ideiak eta lan egiteko moduak, segurazki, beste lurraldeetan ez daudenak, eta Nafarroako hegoalde horretan, berdin zait, Utera bezalako hiri batean, edo ez dakit, berdin zait, Larraga bezalako herri txiki batean, modu naturalean sortu dena, eta erakusteko modukoa izan daitekeena, berdin zait, Lekeition, Azpeitin edo Donostin. 10 urte, badira, hainbat kanpaina dituzue dagoeneko ibilbide honetan, ez da, 10 urteetan. Ezagunenak agian izan daitezke, udazkeneko kanpaina, saskien kontua, baina eguneroko kontsumo ohituretan eragiteko egitasmoak ere bultzatzen dituzue. Bai, alde batetik dago, udaberriko kanpaina, jendeak igual ezagutzen duena gehiago olio bidoiekin eta lote handiekin eta irudikatuta, eta horrek badauka udazkeneko honen ezaugarria, baina gehiago dago eguneroko kontsumo ohituretara bideratuta dauda. Jendeak izatea aukera bat, urte guztirako eskariak egin ahal izateko, berak aukeratuta produktu konkretu batzutan, eta eguneroko konsumoan sartu ahal izateko Nafarroako produktu horiek. Eta hor bide bat bai zabaldu da, eta behin baino gehiagotan kanpaina horren harira ateratzen dena da, hori denda txikietan, konsumo elkarteetan, eta bar, Nafarroa erdita hegoaldeko produktu horiek nola kokatu aldiren. Guk oraindik ez daukagu horreri erantzuteko proiektu artikulaturik, bai
ideiak eta inguzu elkarlan puntualak, bideratzeko lioa ez dakize konsumo elkartetara, eta bar, baina ezin daiteke esan proiektua dagoenik. Baina adibidez jantokiekin baia badaramagu pare bat urte, orain dela pare bat urte lehenengo 10 jantokirekin hasi ginen aproba bat egiten, ikastola, eskola eta lantegietako jantoki kolektiboetan arroza, lekaleak, tomateen formato desberdinak, edo birrindua, edo frijitua, edo abar, sartzeko. Eta aproba bat izan zen, bai jantokietako jendea, bai ekoizleak gustura gelditu ziren, eta ja ikasturte honetatik aurrera ja 20 jantokitan gaude Euskal Herriko lurralde guztietan, ikastoletako jantokia dira batzu, baina eskola publikoetakoak ere bai, eta lantegiren bat, eta haurreskola municipalen bat ere bai. Eta hori, eguneroko konsumoan eragiteko eta bideak zabaltzeko egitasmo, orain hasi berri bat da, baina aukera handiak ematen dituena hurrengo urteetan. Nafarroako hegoaldeko produktuez osatutako saskiak milaka etxetara heltzen dira, ezta? Eta auzolanari esker, bada. Bai, hori da gure hiru ardatzetako bat, auzolanean gauzak egitea. Auzolanaren inguruan ikuspegi desberdinak eta hori ulertzeko modu desberdinak daude, baina Euskal Herrian tradizio handia egon da horretarako, herri mugimenduetan eta bestelako lan esparruetan. Eta hori, aktibitate eta kanpaina hauen artikulazioaren parte oinarrizkoena hori da, hori gabe ez da posible. Hau da, badago langile talde bat, badaude ekoizlea, badaude eragileak eta bar, oneri forma ematen diotenak eta oneri zentzu bat ematen diotenak, baina gero bai eskariak jasotzeko orduan bakoitza bere inguruan informazioa zabaltzeko, gauzetaz hitz egiteko eta bar, gero eskariak jasotzeko eta eskari horien kudeaketa guztia herri batera heltzen denean ez dakizema kutxe horiek banatzea, entregatzea, horren kobrrantzak egitea. Eta guretzako azkenean importanteena dena egiten den guzti horretan bilatzen diren helburu eta batez ere hitz egitea eta hori konpartitzea, hori da voluntarioen lana da. Eta oso zaila izaten da, adibidez 10 urteko atzerako begirada horretan zenbatzea, zenbat voluntario suposatzen duen errigorako oso zaila, baina bai badakigu 300-400 bat pertsona behintzat badaudela kanpainako momentuetan bere edo lantegian, ikastolan, eskolan edo herri mailan igual taldetxo bat osatuta edo dena delakoa kanpainako kudeak eta hori modu borondatezkoan eta auzolanean egiten duena. Asko hasi da errigora, baina beti kontuan hartzen baduzue lurra eta bertan bizi direnak, ezta? Bai, gainera ez gara inundik inora lerratzen ez dakite, hazkunde mugabeko bat bilatzen duten, ez dakit, egitasmoekin. Orain dela 2 urte, egon zen hor, Nafarroan egon ziren azkenengo hamarkadetako zuterik handienak, eta hor heldu zitzaigun, deia edo, behintzat, sentitu ginen interpelatuta zerbait egiteko eta egin genuen normaletik aparteko kanpaina bat, dirua biltzeko eta bar. Eta guztiz gure esparrua izan ezarren, momentu horretan bai tokatu zitzaigun behintzat mezu bat edo behintzat ideia bat argi planteatzea. Eta lurrarekiko respetuaren ideia horretan, momentu horretan, ez dakit, posizio bat edo behintzat iritzi bat bai planteatzeko gai izan ginen. Eta argi daukagu Nafarro erdita hegoaldean, zuteak, uholdeak eta bar egon izan direla, baina segurazki gehiago errepikatuko direla hurrengo urteetan, eta hain zuzen ere dalako garapen eredu horrek, zenbat eta gehiago eta zenbat eta landalur intensiboagoak eta izatea horretara eraman gaituela. Eta kanpaina horretan bildu zen diruarekin hain zuzen ere, gero San Martin de Unxera eta Uxuera bideratu ziren bakoitzera 55.000 euro, eta diru horren erabilpena izan zen alde batetik eraztun berdeak egitea herrien inguruak, hau da, bai herriak, bai pertsonak eta bai lurra zaintzea, eta beste alde batetik ganaderia estensiboa deitzen dena, justo hori, edo zelako hazkundea bari, dagokion herria edo lurraren neurriko
ganaderia bultzatzeko egitasmoak finantzatzea, badaudelako oraindik abeltzain gutxi batzuk eredu horretan segiten dutenak, eta horrek garantizatzen duelako, adibidez, kasu horretan, zuteak ez errepikatzeko bezalako inguruneak eukitzea, eta oreka bat topatzea pertsonak bizitzeko behar duguna, eta naturak behar dituen bitartekoekin. Auzolan aipatu dugu lehen, ekoizpen ereduari buruz hitz egin dugu, baina horrez gain aipatu berri duzu, baina nahi dut gehiago azaltzea. Banaketa ereduak ere ezoikoak badira Errigoran. Bai. Bueno, alde batetik, lan voluntario artikulatzeko orduan horretara egokitu behar da, hau da, holako banaketa bat egiten denean ezin da edozein momentutan egin banaketa jendea boluntatez egin behar badu. Orduan, hori bildu behar da ahalik eta jende gehienek alduen formatu baten, eta gero beste alde batetik, jasangarritasunari begira edo antolaketari begira, herri batera, arroza eramateko, eramaten badu 20 kiloka, egin behar badira 1000 kilo eramateko, egin behar badira 50 bidaia, eramaten baditu bidaia batean, evidentemente ekonomikoagoa ere izango da, baina batez ere jasangarriagoa izango da. Orduan, hori da gure eskema, hau da, herri batean egiten dian, naiz eta gero gainera, herri horretan bertan, leku desberdinak egon, kutxak eskatzeko, edo jasotzeko izendetik ikastola, lantegi bat eta bar, han egiten dute lehenengo eskarien rekuentoak, eta hain behar den publizitate guztia, baina banaketa momentu heltzen denean, saiatzen gara, herri horretara dena batera eraman, eta gero auzolanean, bakoitzak bere zati eramatea, eta, ez da, gure iruditerian nahiko esanguratsua dira, jendea furgonetekin egiten dituen bueltak, edo jendea gero ja entregatzeko orduan katean egiten diren kutxak entregatzeko mariketa horiek. Eta ekoizpenaz, proiektuan parte hartzen duten nekazarien lana ere azpimagarria bada, lehen aipatu duzun bezala, izan ere nekazaritza ekologikoranzko trantsizio egiteko bultzada eta babesa egiten dute. Bai, horren inguruan ere debate asko eta hildo asko daude, ekologikoa bakarri bultzatu behar denala ez. Guk hasieratik bai ekologikoan eta bai konbentzionalean lan egiten duten ekoizleekin daukagu harremana, baina ja 2-3 urterako behintzat gutxienez eskaintzen genuena konbentzionalean ekologikoan ere eskaintzea erabaki genuen, eta horretarako neurriak hartuz, askotan arazoa ez da ekologikoa nahi izatea kontua da, egotea ekoizpen nahikoa gero demanda asetzeko. Eta behin baino gehiagotan kanpaina batzutan gertatu zaigu, berditzei piper ekologikoa bukatzea kanpaina baino lehen edo dena helakoa. Orduan bai hasieratik saiatu garena eskaintza ekologikoa ere indartzen, eta horretarako prozesuak, agroekologiaren ikuspuntutik prozesuak bultzatzen, egun batetik bestera askotan ezin dira egin gauza horiek. Eta Errigoran euskaraz egiten da lan, euskaraz etiketatzen da eta euskara bultzatzen da. Bai. Egia da gure sormen guztia eta ideia honen promozio guztia eta hori euskaraz eta euskaratik egiten dela. Baina egia da ere bai, Nafarroa eta hegoaldean badagoela jende euskaltzale asko eta proiektu honen bultzatzailea izan dena hasieratik, igual euskaraz ez dakiena. Eta orduan, jende hori ere kontutan hartzen dugu eta beti topatzen ditugun moduak jende hori entzuteko, baina argi eta garbi gure hizkuntza eta gure egiteko modua euskaraz izateko. Eta ekoizle munduarekin ere hori da gertatzen dena. Ja 10 urte eta gero konfiantza maila bat eta elkarren ganatze maila handi bat egon da, baina egia da oraindik ere mundu hori erdalduna dela, baina bai lortu zen jaiez guztiek euskara plan bana izatea, bakoitza bere ritmoan eta bar, eta hori bai guk plazaratzen ditugun edo gure bidez komerzializatzen diren produktu guztiak gutxienez euskaraz ere etiketatuta egotea, hori bai hasieratik mantendu dugun baldintza bat izan dela. Eta
Bukatzeko Peru, Nafarroako hegoaldean eragiten du Berrigorak, zein da bertako euskaren egoera? Bueno, guz gara igual egokienak nezan azterketa oso akademiko bat egiteko, soziologiko bat, baina bai badaukagu ezagutza eta gure parte bai bada Nafarroa Erdita hegoaldeko mugimendu euskaltzalea. Eta ni naiz hangoa, orduan igual naiz egokiena horretaz hitz egiteko, baina inpresioa bai badaukat, egia da, oraindik desoreka oso handia dagoela euskarazko espazioen eta ardazazko espazioen artean, horretaz bai egongo dela datu asko. Eta azkenengo urteek erakutsi badute zerbait da luzerako prozesu bat izango dela eta aldaketak ez direla egun batetik bestera etortzen. Eta bai behar dela alde batetik euskeraz ikasteko eta alfabetatzeko espazioak, hau da euskaltegiak, ikastolak eta eskolak behar direla, baina hori bakarrik ez dela nahikoa. Oso importantea dela hortik kanporako espazio fisikoaketan ere euskerak presentzia eukitzea eta gero beste alde batetik hor ondo landu beharreko eta ahalegin eta bitarteko asko bideratu behar diren esparrua da euskararekiko aldekotasuna lantzea. Hor lehenengo horma handi bat hor topatzen delako, euskarak kanpoko zerbait izango balitz bezala bizitzea hango gizartearen parte handi batek. Eta gure praktika apalean eta horreri buelta ematen saiatzen gara eta gure apaltasunean gauza batzu lortzen ditugu, baina nik uste dut hango jende euskaltzalea horretaz oso kontziente dela eta beraien planteamendu guztiak beti ikuspegi horretatik daudela, bai, jende euskaldunak eta euskeraz bizi denak behar ditu espazioak eta hori zaindu behar da eta hori landu behar da, baina euskeraz ez dakien jende bat baina euskaltzalea badaina, inkluso euskararekiko beligerantziarik agertzen ez duen jendearentzako ere espazioa sortu behar dira, elkarrekin egoteko momentuak asmatu behar dira, eta horrari dira, nik uste dut, horixe, prozesu luze baten, hasieran nuke esango, baina prozesu luze baten bidean dagoela euskararen ikuspuntutik Nafarroa Erdita hegoaldea, baina norabideari dagokionez nik bai uste dut, igual argitasun gehiago dagoela beste herrialdeetan euskararen aldeko mugimenduak daukana baino igual. Beraz, Berrigorak, eskerrik asko Peru Aranburu proiektuaren nondik norakoak eta 10 urte bete kanpainaren berri emateagatik. Zuei. Ni mugikorrik inoiz ez, tolestu daiteke ni. Inoiz ez, smartphone berririk berritzeatik soilik. Orain, Euskaltelen bezero izateagatik estrenatu Samsung 5G tolesgarri hau. Eta gero estrenatu mugikorra 2 urtean behin. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Azaroaren 4ean eta 5ean Zamudioko azokaren 36. edizioa ospatuko da. Azaroak 4, larun batean, goizean 9. txokolate gozoki eta artisautza azokaz gozatu halko da. Eguerdian artisau garagardoa, porrusalda eta limusin katxopoa dastatu halko dira. Goiz eta arratsaldez ohiko aberen lehiaketa egingo da eta iluntzean giroa alaitzeko puro relajo taldeak emanaldia eskainiko du. Azaroaren 5ean, igandean, goizean 19. Euskadiko limusin arrazako abelgorrien lehiaketa egingo da, eta jarraian abelgorrien enkantea egingo da. Eguerdian Idia Zabalgazta eta Txakolina dastatu halko dira, adituen azalpen eta guztik. Eta azkenik, nekazaritza lehiaketako eta Euskadiko limusin arrazako abelgorrien txapelketako sari banaketak egingo dira. Animatu eta zato Zamudiora, ekintzaz jositako asteburu honetaz gozatzera.